badakizue, 1927ko aprilaren 26an, bombardaketa bat nozitu zuen herri honek. Ni seguru nago gaur hemen, bai guretzat eta segurazko etorriko dien ezagizen batentzat, hau izango da marka bat, eta gogoratu egingo dira. Ni hona etorri nahi zenean aurrena gogatu naiz nire osabarekin. Nire osaba, bombardaketa egunean hemen gertatu zen, eta hementxe zauritu zuen hegazkin batek. I think of Baghdad, I think of Beirut, I think of Teheran. Papatian eztanda batzuk sentitu ziren, su zirristadak eta kea ikusi nituen herriaren beste muturrean. Gernikaren destrukzioa zen gure historiaren akabera, eta Gernikak suposatzen zuena Euskal Libertadeen eta gero Agirreren gidaritzapean, orduantxe autonomia berriaren proklama eta hori guztia, zen danaren apokalipsia historiaren akabera zentzu horretan. Egunkario arada eroaten dut galtzetan. Nik etxian badaukat testigantza oso zuzena. Nik ama Gernikarra daukat, Gernikarraka, baina ez daukagu familixarik. Orduan alde egin behar izan zuten, eta hemengo dana galdu. Lo que pasa es por el mundo hay cosas que no se olvidan fácilmente, y menos lo que pasamos en Gernika. Egia esan nik markak idatzita gaur arte, ze zaila dan, ahazturaren eta gogoratzearen arteko lehia hori. Horrek eskatzen hau ikaragarri. Hola baita ere, etorkizunean pensatu eta jaio berri horien etorkizunean gogoa jartzea. Agur! Zerbait bada kontzientzia unibertsalean, historiaren aurrean gertakari ankerra salatuko duena. Nolatan azpiratu, erdeinatu eta esklabu bihurtu duten berez arterako, lan eskubiderako eta bakerako jaio eta bizi izan den herria. Agirre, lehen lehendakaria, gure izaeraren ispilu.